I'm the sauce and spaghetti. Put it on you kinda heavy. Listen to me, get a semi-country bitch up. Ongi etorri. Eskerrik asko. Eskerrak zuri. Ez dakitakizu, baino kamikazea katalaren lehenengo gonbidatua zea, denboraldi hontako lehenengo gonbidatua, hortaz niretzat ohorea da. Niretzat ere bai, hau ez nekien. Wow. Temporada irikitzea, dira, itxoin, honek merezi du filtro bat. Egia zen, Edurne ikusi nun eta asko gustatu zitzaidan, eta horregatik, baino ez dakititen. Osea, que hola. Bueno, ja. Bueno, egia da, azken aldi honetan asko erabiltzen da zerbait, borka baina arte ipuin kontalaria, klauna egiten dut batzutan, kostatu zaitere. Orduan ikuste umore gileak, gile horrek ere ardura ematen dit, baina bai, ez, betiko komika oitako bat, eta horrela definituko nuke, orduan klauna bai, da igual oinarria, naiz eta beti sudur gorriarekin ez egon. Orduan, bueno, humore gile eta klauna igual horren azpian kokatuko genuken kategoria bat edo, ez dakit nola definitu. Baina hortik pixkata erazteko eta humore gintzan sartu aurretik, jakin badakit edo ez dakit, behintzat Wikipedian nik irakurri diat beha, zuk irakaskuntza ikasketak egin zen ditula, hori egia da? Egia da, nik kimika ikasten hasi nintzen, eta digo maz. Bai, 3. mailara iritsi nintzen 5 urtean egonda, ez nun ila ezer ikasi, esate izut, eta ondoren hasi nintzen inguru giro modulo bat, orduan Mary Poppinsen antzera tximinetan egon naiz kutsaduratan eurtzen, urte askotan, bai, eta ipuina kontatzen hasi nintzen, eta orduan horri, ez dakizu titulo bat eman nahiean, bezan un magisteritza ingo dut. Eta egin nuen? Pitxia, zenekien, uste non ja jaio zinala humore gile. Fíjate tu. Ez. Berandu tiarra naiz. Bueno, egia esan, gure hasiera, kontu kantoiren hasiera, eta Cesar eta biok ipuin gintza izan zen. Umentzako ipuinak, orduan ni narratzaile eta Cesarrek ilustratu egiten du, ni kontatzen dudan bitartean. Eta hau izan da gure jarduera nagusia urte askotan. Konklusioak, gutxiago ateatze zian, ez? Porque ni momentu batean oiulari klaunen geunden, baina oiulari usterakoan, kontaketekin bai, baina klauna, ez? Ni ezaguna edo jendeak deitzean eri klauna egiteko edo bioi gehiago kostatzen zen. Eta izan da pixkanaka. Egero daude hor momentu estrategiko batzuk, egiten dezunean bapatean ez dakit nun 600 pertsonen artean, 600 igualetzian, baina da, berdin dio, jende askoren artean, jendeak gero jardunaldiak eta montatzen ditunak, eta pixkata osaukoa edo ikustea izan da jardunaldi eta konklusioak deitzen dan hori gehiago egiten hastea. Orduan, orain, ipuin gintza egiten dugu, baino jetxizaio da pila bat. Ez da nik erabaki dudalako, baino egia da dena ari dala gertatzen, porque hasi zan geizten justo anela bakakin bakarrizketak iten hasi nintzanean. Orduan, izan dela oso naturala, ez? Eta igual behar nun ere aldaketa hori, 10 urte edo 20 urte aurrentzako ipuin konta gintzan egonda gero, igual ere behar nun beste aldaketa hau. Eta nik ez errezan gabe, jetxi dira kontaketak, eta igo da bakarrizketa mundu hau. Eta Cesar esatizut ipuin gintzan nerekin dago, eta beti dago. Hau, gelditzen da pixkat, da pertsona lan hauek oso bakartiak dira. Orduan, leku guztietara norbaitekin jutea, eta gero lan asko dago atzetik. Ni ateatzen naiz, baina hor daude kartelak, hor dago web horri bat, hor dago fokoak jarri behar dira, hor dago ez dakizze behar dudan. Orduan, ekipo egia esan nik uste oso potentea osatzen degula, eta, da pixka, hola, ez nola esaten da beti, leo el baula la piker, esaten zan, hori. Baina ezinbestekoa, hau argi daukat, ez? Baina, berari gehiago gustatzen zaio, bigarren plano horretan, egotea, bigarren plano horiek deitzen diegu bigarren plano, pero, ze egiten duten lehenengo planoak bigarren plano gabe, Bueno, ya está, hau da el momento, admiración a un señor.
Bueno. No va a pasar mucho. Beste proiektu bat daukagula ere amankomunean diala 2 ume, eta horre ere, askotan ni bestakin nun egoteko, pues norbait egon, orduan, bai, ja, zokedan pokazi, baina egia da, oso ondo moldatze gehala, lanean, eske bestela ezin da, eta, bueno, pues ya está. Eske me dago. Bueno, bai. Ukigarria, izan da hor. Behar badan ere humorearekiko jarrera, igual bizitza osoan bizirauteko jarrera bat izan da, porque nahi zarrago bat daukat, orduan bizira behar da etxean, da igual humorea nolabait erabiltzen nuen. Baina egia da, klaunaren bitartez izan zala espezifikoagoa. Baina niri klaunak, eta igual beste batzutan ere esan dut, niri egin didana da porrotarekin izan dudan erlazioa eraldatu guztiz. Orduan, klaunarentzat porrota berez arrakasta da, ez? Porque zu estenatokian, pues, hainbat eta gauzako kerro dijoaz, orduan eta par gehiago eragiten dezu. Orduan, kontzeptu hori, ez, porrotaren arrakasta hori, gero bizitzarako ere nolabait balio izan dit. Honek ez du esan nahi nire porrota guztietan benbuero la risa. Ez da hau. Baina, bai, beste jarrera bat guzti hor, kudeatzeko tresnak ematen dizkit. Eta, klaro, hor humorea sartzen da, orduan. Netzako humorea asko ere da ikuspegi desberdin batetatik begiratzea gauzak, ez? Badago ikuspegi orokor edo mainstream bat edo ez dakit nola deitu, eta humoreak eskatzen dizu pixkat beste leku batean jartzea. Orduan, klaro, ja está, horrek aldatzen du pila gauza askotarako. Naiz eta gero oso normala izan ni gauza askotan. Baina behintzat, bai ematen dizu, beste ikuspegi bat. Bai, egin dezakezu humorea, nahi dezun gauzaren inguruan. Ez dago ezer ezin dana, egin daiteke. Orduan, nik humorea egin behar badet, ez gero anela bakak eta, bueno, jende gehiago ere hitz egin du honi buruz, goitik berakoa, betik gorakoa, orduan, nik privilegio leku batetik, ni baino privilegio gutxiago daukan norbaiten burura egin behar badet parra, pues ondo egin dezakezu. Gero, erantzuna baldin bada, pues homofoba zara, rasista zara, pues te lo comes, porque hori egiten ari zara. Orduan, netzako da gehiago, zuk erabakitzen duzu nun kokatzen zara. Kokatzen zara goian, ni me voy a reír dez, gora eta bera hitz egite honek, baina ulertzea jazu, ez? Zapaltzailetik egingo dezu parre, edo ez, erabaki bat da. Batzutan nahi gabe egiten dezu, baina gero esaten dizutenean, ostras, igual hemen patinatu indezu, barkamena eskatu eta onartu. Orduan, bai egin daiteke, eta baina arduratsu izan behar gara, zeri buruz ari zaren parre egiten, eta nola eta nondik, orduan, pues hori, bai egin daiteke, baina ez da neutroa humorea. Ez da septikoa, ez du balio, jotzuz, txika, era humor, no. Nolabaiteko etika bat, eta gainera etika feminista bat izan daitekeena, txertatu behar dezuela egunerokoan hori guztia aztertuz, ez? Zure posizioak zeintu dian, eta lanean zabiltzanean, hori oreka batean neurtzen, ez? Bai, eta horregatik neri gai batzuen inguruan, ez dut humorerik egingo. Eta batzutan ez da ezin dalako egin, baina ez que igual ni ez naiz pertsona egokia horren inguruan humorea egiteko publikoki. Gero beste gauza bada, gero zure etxean, pues denok esaten ditugun astakariak, pues esaten ditugu, baina horregatik importantea da, publikoki egin behar dezun, edo gero zuk, ez dakit, orain ez eta dibidere jarriko, pero ja la sobrada, que vale, baina egiten duzu intimidade batean, eta badakizu zeinekin ari zaren hau egiten, da konfiantza asko, baina ja publikoki azten zarenean, bestera batea egin behar den, nik ezin dut humorea egin beraiek bizitzen ari diranaren inguruan, zeren ez dagokit neri, ez? Klaunak egiten du erresago hori, bakarrizketa batek baino niretzat. Klaunak egin dezake hortik, inozentzia bat daka klaunak igual baimentzen diola hau gehiago. Bueno, igual liaten nahi naiz. Eta akaso igual, norberak bere buruari buruz
parre egiteko ere balio du. Bueno, ez que hau ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da, ez? Claro, o sea, behintzat, nik eta egia da klaunak ere hori eskaini didala. O sea, lehenengoa da, zuk, eske, klauna edo payasoa, zu ja zaude, a ver, que saiatzegea jasten super, ez dala erresa payasoa jastea. Ez dakit nola, esan da jaskera ridikulo bat, etzinak igual kalera, bueno, igual bai, baina printzipioz etzea kalera horrela ateratzen, eta egiten dituzu como kombinaketa kuriosoak eta sudurgorri batekin zoaz. Hortik hasi behar dezu, ja, nik nire buruari parre egiten baldin badakit, eta egia da, umore netzako gehien funtzionatzen duna da, parez pareko umorea esaten da, ez da zure burua, baina zure, ez dakit nola esan, txuritasuna hitz egingo dut. Bueno, pues txuritasuna hitz egin dezaket eta parre egin dezaket, hori konpartitzen dut, ez? Eta hitzengo diet txuri egin ere txuritasunaz. Edo berdin zait, euskaldunak. Pues euskaldunen euskeraz egin dezaket parre. Euskaldunei gazteleraz parre egitea. Baina umorearekin ere, kontu eki behar dugu, umorea izan daiteke oso askatzailea, baina hau askot esan dute, oza, bueno, jente oso importantea, kola. Danean betik gora, ez? Baina umorea danean goitik bera, hoi zapaltzailea da. Orduan, zuk erabakiko duzu, nun jartzezean. Noski, egin ditazkezu, nahi dezun txistiak, tío gracioso. Aiztu, bello. Make 'em wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Noski, gauza guztiek bezala. Porque gaude ohituta bakarrik ikuspegi batetik kontatu digute mundua, orduan, beste ikuspegi kritiko bat jartzea, ja beharrezkoa da. Umoreak feminismoa behar du, noski, porque ohitu gara barre egitera gizonezkoek unibertsala kontsideratzen duten umore horrekin, eta orduan, bada garaia de, bueno, unibertsala, pues pati, porque hemen jende asko ez da zuen umore unibertsal horretan sartzen, eta bada garaia, hori feminismoa, gaina feminismoa ulertuta, emakume asterisko guzti horiek sartuta, orduan umoreak gauz asko behar ditu. Haure, batzutan esan abio zitezue emakumentzako umorea gutxi ezten bezala, ez? Como, porque no haces el de verdad. Bueno, es que no, o sea, el de verdad, baldin bada zuria, pati. Osea, ez dut hori egin nahi. Eta umoren emakumeak juten badira gehien bat, ez dakit mundagon arazoa, osea, poblazioaren erdia gara, eta iruditzen zait publiko, vamos, maravillosoa. Orduan, nik ez dutela borrokatzen alde hortatik de, baina ez dut egin nahi emakumentzat, egin nahi, no tengo problema. Eta gero, feminismoak umorea behar du, baita ere, baina nik uste feminismoa umorea oso gertu eukidula, porque nolabait gure buruaz parre egiteko, porque claro, ja subalternidade hortan zaude, pues txikakete queda riete. Orduan, igual, erresago egiten dugu nolabait, ez? Gizon zuri heteroziz ez gean beste gorputz guztik, baina iruditzen zaitere oso importantea, umorea bai, hau katartikoa dalako eta uste zauriak eta sendatzeko ondo datorkiola, baina amorrua ere bai. Osea, azerretu gehiago behar dut. Netzako brutala izan da. Proposatu zidatenean, Lasarten herrigintzan, bertso saio berezi batean, egingo nuke Eba Hatxek egiten zuen hori, que digo, hombre, Eba Hatxe bakarrizketetan, es la reina, era la reina. Gero ja bere ibilbidearekin zer egin duen, bueno, pues bizin behar da, eta baino niri asko gustatzen zitzaidan bere garai hartan, ez? Eta izan zan presio bat bezala, digo, bueno, venga, herrigintza, jo que se, venga. Eta orduan nire tekstuak egin ditun, bueno, eta izan zan nik hau egin nahi dut. Hau egin nahi dut, zeren bapatean zan, ez daukazu sudurgorriaren nolabait kodigoa mantendu behar, que gero ni nahiko clown sui generi naiz, porque batzuentzako gehiagitz egiten dut, bueno, bakizu, purismoak eta zer da clowna ere, baina, bueno, ja sudurgorri hori gabe, bueno, pues arau gutxiago, eta erabili dezakezu, nolabait, porque erabili dezakezu sudur gabe, baina hitz egin dezaket asako, porque da bakarrizketa, bakarrik nago. Buah! Eta hortik, anez egon bertsolari, aspalditik, bueno, hau esplikatu dugu. Orduan, netzako hori, izan da hori, profesionalki iriki dizkit ate batzuk, bestera batea ez nitzala igual sartuko, porque jarraitzen nun ipuingintza horretan, eta gero, publiko asko, ez dakit nola, esan zirkuito berriak iriki dizkit. Zeren ipuingintzakin, liburutegi asko ezagutzen ditut, aurren mundua
guai dago, baino, bueno, pues ez dizu, ezagutzen zaituzte liburuzainak, eta ondo, porque horiek ezagutu behar ninduten. Baina, claro, bertsolari batekin, euskaraz, zirkuito berri bat da. Orduan, bestera batea iritsi feminismotik, bueno, pues, nolabait lekutxo bat ere irikitzen ari nintzen. Baina, claro, honekin irikizitzaizkidan ate pila. Bai. Proiektuak berak lagundu aldizue, bueno, kasuntan zuri lagundu dizu bertso gintzara gerturatzen eta aneri lagundu dio humore gintzara gerturatzen. Egin ezue, pixkat, Total. Osea, nik, bueno, anek bere esango du, baina, bueno, anek ja ikerketa gai bezala, bazeukan, tesi badaka, orduan, bertsolaritza eta umorea, eta orduan, generoa eta umorea berak oso landuta zeukan, ja, porque bertsolari bezala ere, pues, berak kontatzen du, baina nola da, gai serioak, gai intentsitate bat, edo emakumeei egokitze zaie, eta el graziosete gizonezkoak, orduan, berak egin du ikertu guztia, orduan, berak ja umorea teorikoki oso landuta dauka. Ni ez naiz bertsozalea izan, baina nik uste hau emakume asko gertatu zaigula. Maialen Lujambio, como bueno, vale, baina, bueno, eta ja sartu danean emakume pila, bueno, beida ja oraingo final, final, bueno, gero ez dut kontrolatzen zerga, baina orain nun daude final aurrekoak, uste diala, bueno, emakume pasa dira, karo, hau ja dira, orduan noski gerturatu nahuela. Egia da, ezagutzen ditudala gehien bat emakume bertsolariak eta gizonezkoak ez ditut hainbeste ezagutzen. Digo, cuando el unibertsala bueno, pues, hau ere realitate bada, ez? Horrek zer esan nahi du, ez dala existitzen unibertsaltasun bat. Esto para los señores que se creen el universo. Humore gintzan, badago señororik? Leku guztietan daude senyorak beti, eta humoregintzan asko. Gertatzen dana da, karo, orain arte, plaza publiko hartzeko genituen arazoak, baina eske humorea emakumeek erabili dugu bizirauteko beti. Orain ze gertatzen ari da, salto hori, publikora egin, egia da nik hau ere irakurri nun, entre podcast y no sé qué, ja ez tezu, asko ze intermediario gutxiago behar dituzu lekutara, publikoa egiteko, ez dezu behar programatzailea ez dakize, zuzena danean, guk, jazta, porque hoi da, aukera gutxiago ematen zaizki emakumei, bitartekariak entzen dituzu, hacer cosas. Eta, claro, horregatik, eta esaten da como, unbun. Ez, unbun ez que hortxe zeuden, eta ateratzen ari dira. Baina senyoroak, claro, eta senyoroak hasiko dianako hain esaten, buf, emakumea feminismoa se está poniendo de moda. Osa, zuek zaudete berdina kontatzen daramakizue bizitza osoa, eta ez da moda bat, gu isilik egon gehala, aztegia hori eta bati uzten diote. Bitipa bat daude, bueno, pues la segunda, pero a partir de 3 días, ya da como gehiegi, bertsolaritzan berdina gertatu da, Orduan, hau da arazoa, gu izan behar dugu como nota exotikoa eta 3 uzten digute, baina 3 ja da como, ya se están pasando. Orduan, dauzkazu gizonezko mediocre, que me parece perfecto, Nik defendatzen dut mediokritatea. Osa, defendatzen dut, ez dakit defendatzen dudan, baina nahi lekua euki behar dugu denak, ez? Onena, pues ez, nahi dugu egon, onenak, oso onak, erdizkak, hartu nahi dugu lekua. Zutu inaiz pixka, amorroa behar dugu. Orduan bai, senyoro asko dago. Gizon jatorrak ere bai, Humorean, esan nahi dut, zehazki. Bai, izan zen, bueno, hau, egia da, ni hemen ere, berriro ere, aneri eskertuko diot beti. Nik espero nuen nire bizitzan azkeneko gauza da, liburu baten azalean nire izena agartzea, liburu bat idatzi, ez dakit kontuatzen zeate, baina liburu bat idatzi dut. Eta orain, bai, Anek idatzi du. Tekstoak bakarrizketarenak neriak dira nahi dezuna, baina zeuden idatzita ahozkora pasatzeko, incluso hitz batzuk gaztelera zongo zian. Eta
berez proiektu hau eta berri idatziet txukun jarri publikatzeko modun, hanek egin du. Hau, hola da. Eta orduan horregatik esatet, eskertuko dio dela beti. Eta aurreko hausnarketak edo egiten dugu pixkat hori, ez? Bizi izan dugun guztiarekin, sortze prozesua eta guzti, hausnarketak edo hori behian artean hitz egin dugu, eta berak, baino nik hitz egin dut, idatzi. Eta dena txukun jarri hanek egin du. Eta behar genuen etapa hori bukatzeko zegoen, eta hanek esan zuen, taite badeu libura, digo, hane noski baiet, eta jo gaude oso pozik. Biak, baina ni te cuento, jazta, liburu bat idatzi dut, ez dakit kontu bat zezeatez. No time to waste my time, I'ma make them wait. Hau da, Magma Mia eta egia da momentu horretan izenburua izan zala zegon sumendi bat Kanaria uhartetan, hori, sumendi bat, lertzear dago. Ez, eta horren esaten dut, zulo guztiak itxi dizkigute, presioa haunditzen dijoa, sumendia lertzear dago. Orduan, hortik sortzen da bakarrizketa hau. Egia da, hasia ere, ikusten duzuenik aprobetxatzen ditu dela eskaintzen dizkidaten gauzak, gero esateko, igual hemendik zerbait egin dezaket, improvisazioa aprobetxatzen du dela. Orduan, feministaldiako eskatu zidaten espreski bakarrizketa bat egitea, egin un feministaldirako, baina hor, sartu nitu zati batzuk esan un, hau honekin zerbait egin daiteke. Eta hortik atera zan. Orduan, dijoa pixkat, patriarkatuak gure egunerokoan nola baldindatzen digun eta identifikatzea ze zaila dan. Hau da, ez dakit nola esan, hasiera. Eta gero ja, kontatzen ditut, neri adina dela eta, hori. Menopausia, gidatu, jendeak barrazko iteu. Ez dakit kuriosoena da, edo, baino San Ferminetan, junginala ane eta ni erradikalak gara egitera, Iruñara, sartu behar genuen alde zarrean, kotxearekin. Bapatean omentzegon alerta bomba terrorismo islamiko. Olako zerbait, eta ikizituzten alde zarrera sartzeko sarrera pila. Orduan, ez genekin nola sartu. Municipalak eta denak urduri, porque hori bapatean zerbait gertatzen ari zan. Lortzen dugu sartzea. Jendea zegon, ni ez naiz Iruñara askotan jun, baina ikusten dian kale horiek furgonetak gainera botatzen. Iristen gara, Baskari batzan plaza txiki batean, hor ja hobeto, deskargatzen dugu, beroa ikaragarria, eta ja, bezgerekin ze gehiago gertazitekeen, aztegea egiten, jendea super ondo, emakume bat parrez, desmaiatu egintzen. Egitan? Benetan. Orduan, gure aurrean, saioa egiten, erori zan emakumea, zuzenean zaude, ez dakizu, dizezke paso, como ezer gertatu izan ez balitz bezala, ezin da, gelditzen dezu, jendea ja bera, ambulantziak eta etorri zian, momentu batean ere ez zu geldik egotea, ez da ere erabaki egokia, porque jende gehiago dago, orduan emakumea lasai egoteko, pues olakoak, jarraitu genuen, ez dakigu zer gertatu zen, gaina estrangera zala, zango nuke emakume hori. Ez dakit, nik gogoratzen dudan bezala egun hori eta urte hori, imaginatzen dut emakume horrek ere gogoratuko dula. Bueno, mira, beste bat Iruñan, ez que Iruña, kupel batean ipuinak kontatu, kupel baten gainean. Gainean, porque este eszenatokiri, y les pareció maravilloso, eta momentu hortan, pues nire ala iruduko zitzaidan, que igual, bain ez nitzake, digo, pues olako. I'm the sauce and spaghetti, put it on you kinda. Zenak gehien gustoko duzun soinua. Bueno, orain jarriko naizola como poeta maldito, eta isiltasuna. Zenak gehien gustoko duzun usaina. Freskura hori, isiltasunaren freskura. Zein da gehien gustoko duzun ehundura edo testura. Hori badakit. Azarren agonean, trikuen arantzak. Eta hile rapatua beti. Bakazu rapatua momentu honetan? Bai, zuk? Ai, gutxi. Bai, dakat, baina ez. Txukundi behar dut. Ez que eneguan pixki pasatzen dut otzarekin. Oire esan behar dut. Bai, hori egin. Baina, bai, rapatuko nuke beti. Zein da gehien gustoko duzun zaporea. Gin tonic.
Gin tonic. Zein da gehien gustoko ez zuen irudia? Emakume pila elkarrekin protesta egiten, baina pila, hau da pila, edo dantza egiten. Edo dantza egiten duten bitartean protesta egiten, osea, ja, hori. Zure crushen bat aitortuko zenidak, Barkatu ez dut entzun? Zure crushen bat aitortuko zenidak, Mark Giro! Ah! Es que mundiala da. Total, Mundiala da. mundiala. Ja, osea, nik eta bida esango nukela beste, jakingo duzu bezala, esan dut venga emakume bat, eta peño, es que Mark Giro, que me hace un poco la señora Mark Giro. Es que maite minuta nago, no puedo evitar. Zein da, zure Euskal Herriko idazlerik gogokoena? Jure Goikoetxea. Bai, asko ikastet, bai, nere laguna da hori ere, bai, Beraz, daukan política hori, me pone. Ulertzen dudana, también te digo. Zein izan da zure azken bidaia? Ba, esango izut, hau ere, hola, Toskana, ez naiz bidai zalea. Ez zait gustatzen, hau leheno ez nuen aitortzen, porque pertsona interesgarriei bidaiatzea gustatzen zaie, eta punto. Ta asko ikasten da, eta oso ondo dago bidaiatzea. Neri ez dit espezialki emozionatzen. Baina, pues, lagunak dauzkat, eta orduan, 4-5 eguneako ateratzen naute, eta kasualidades, porque estrangerora, ja, ni te cuento oso gutxi, Toskanan egon naiz. Bai, eta igual bakizuz norekin. Bai, azte honetan bere urte betetzea izan da. Bai, itxe da. Pues, bueno, como una reina egon ginen, oire bai. Balduzu ez izenik, Bea? Bueno, es que hor gertatzen da, grego, pertsonaia eta orduan grego erabiltzen dut, baina pertsonai bezala, irratian adibidez, batean hori ere, humorea egin, nik ezin dut ez dakit, zertaz hitzaitea Beatriz bezala, eta orduan behar dut pertsonai bat, eta grego jarri diot, grego esango nuke. Ondo. Pero Bea Beatriz, Beutria. Zertan zara superona, Bea? Hau, pentsatuta neukan da azpintzait. Osa, pa que veas, nun gauden, Naiz superona, a ber, itxoin, Ez dakit, hau amoru pila ematen dit, superona. Ez que, feminitateak hau ere egiten digu. Que batean, ya sé que estás de rápida, Ez que jun nintzaiti bai, ez dakit zertan naizen superona. Ya está, badakit. Nahi superona, itxura ematen kontrolatzen ditudala gai asko. Pues nik ere, eso, bai, de repente, es como, jo, esta tía, que interesante. Baina ematen du, bi esaldi ondo lotu, eta... Denok egiten dugula, pizkat. Bai, naiz eta hor beti atzean egon el síndrome del impostora, baina egiten dugu. Eta traketxa? Ez que hainbeste gauzetan... bai. Horregatik klaunak bizitza lagundu zidan, porque hola, ondo egin egia ezer, baina esan nun, arte bat da ere gauzak gaizki egitea. Orduan, eske sukaldatzen ez dakit, bueno, hola, emakumei egokitzen zaizkien gauza orrastu, makillatu. To fatal, pero fatal. Hori sukaldatu, josi... Sus labores, fatal. Azken urtean gehien entzun dezun kanta eta zer iradokitzen dizu? Pues beira, naiz oso, bizitza guztia ia berdinak, baino, udara hontan, yo que soy tan guapa y tan lista, yo que me merezco un príncipe, un dentista. Oye, entzun dut? Bai, asko. Bueno, que luego la María Jiménez, yo que soy tan guapa y artista, ba. Oye, asko entzun dut. Bueno, rollo bat sartzen zidan, bai. Zer esango zenioke 5 urteko peari eta zer etorkizunekoari? Wow, 5 urtekoari esango nioke. Pailazoa izango zara. Eta etorkizunekoari? Etorkizunekoari galdetuko nioke, aber pentsioa kobratuko dudan eta zenbat. Bueno, eta azkena, gogoratzen aldezu zuta biok elgarrekin bizitako momenturen bat? Bai, gogoratzen ditut asko. Baina lehenengoetako bat, gogoratzen dut eskidetza ikastaro batean, nien egon eskidetza ikastaroan, egun asko ziran eta jende desberdina, eta zu joan zinean oitako zati bat ematera. Eta momentu horretan, krak bat egin zidan, porque hasi zinen zu identitatei buruz hizketan, edo duela urte asko. Ta zuk, esan zen dut, zuk jarri behar diozu berari identitatea.
y hice yo. Yo, claro. Eta orduan ulertu nituen, ez, baina zondo etorri zitzaidan. Ez. Osa, daukat gogoan, como, claro. Ez, gai batzutan, como argi daukazu, eta batean, bueno, kurtxorretaz asko gogatzen naiz. Eta gero gauza asko, beste asko dekine bai. Toldo baten azpian, gintonikak edatzen, oza, gogoratzen ditut gauza bilago, zurekin. Aize ondo. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Zein da urrengo gonbidatuari utziko diozun galdera? Elektrizidadea edo gasa? Bea, placer bat izan da zu eroso gontzea? Oso. Bai, oso eroso. Ibai, gusten gara, Musu bat. Agur. Yo que soy